Jaunak bedeinka zaitzala zenide, gaurkoan ere. Jesusek eskaintzera doan opariari baietza emateko prest ote gaude. 10 legendun edo lepradun sendatuko ditu Jesusek, eta bakar bat atzerritarra itzuliko zaio soilik eskerrak emateko. Ausardia apur batekin, pentsatzen dut nolabait gu ere legenak joak gaudela munduan. Gure fedeak hainbat hutsune dituela gugan, eta horrela gure gorputzak eta animak zenbait alderdi zauritu eta ustelak dituela. Jesus maixu, erruki zakizkigu, esaten diote, ala beharrez, galdu gorderik gabeko egoera horretan. Eta guk ere, meza bakoitza ospatzen dugun aldiro, horrela hasten dugu gure partaidetza. Errukia eskatuz, badakigulako guztiz urrikaltsu garela, guztiz santu den jaunaren aurrean. Pertsonalki gure santutasun eza edo eskasiagatik. Elkarte bezala, gure batasuna zauritua dagoelako. Jesusek misioa eskatu eta eskaini zigun eta gu ordea mantentze lan hutsekin konformatzen gara. Legena edo leprak gorputza jo dezake eta bada arimako legen ezkutu bat. Saia gaitezen, hori gehixeago azalarazten. Gure fedea bizitzeko moduak gora behera aunitz izan ditu 20 mende horietan. Garai bateko jansenismoa Euskal Herrian ere edatu zenak zenbait miseria ekarri zizkion kristau herriaren fedea bizitzeko moduari. Bazirudien, gaizki sentitzen ginenean seinale ongi egiten geundela. Hortzak gogortuz saiatzea, egoerak nolanai jasateak bertutearen marka izaten zen. Eta estilo horrek, kristau arima gaixotu zuen, eta fedearen saiakera ahuldu. Jende askok, elizaren zamatik atera nahi izan du. Arnatsa hartze soila ere zaila zelako, elizkoien girotan. Ni ahulegia banaiz, hautsia, makala, akastun, osatu gabea, argatik hain zuzen behar dut jainkoaren maitasuna. Naita nahiez eskatu beharra daukat Espiritu Santua. Jesusek lepra oro sendatzera etorri zen, batez ere gure espirituaren legena. Guri bere betetasuna aberastasun jainkotiarra oparitzeko jaitsi zen, aitaren lehen semea. Jesusen otoitzak bere espiritua ekartzen digu. Denok bat izan gaitezen, bera aitarekin bat den bezala. Eta Espiritu Santua gai da gure bakardade eta moralismo estutik ateratzeko. Aurreko igandez, paralitikoari etzanda zegoelarik agindu bazion, jaikitzea eta oatila harturik ibiltzeko, guri gaurkoan beste pausotxo bat ematera gonbidatzen gaitu. Jainko maitasuna, irutasun maitekorra dugu, eta bere betiereko dantzan sartzera gonbiatzen gaitu. Eta non gertatzen da hori? Jakina, Eukaristian, hor kristau elkartea ez dago jainkoa kanpotik begira. Une batez, distantziak hausten dira, eta bat-batean kristau herria irutasunaren dantzan sartzen da. Ez diogu soilik ematen aintza aitari, eta semeari, eta Espiritu Santuari. Horretaz gain, Kristo bilakatzen da bitartekari. Honen bitartez, honekin eta honengan. Helburu eta jomuga aita bera, zuri aita, jainko alguztidun hori. Eta ez gu bakarrik, Espiritu Santuarekin batean ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Eta gure partaidetza betea mezan, amen esatea, kantatzea,
Azken finean dantzatzea da. Hortxe sendatzen da gure legena, espirituaren lepra, gure izadi osoa eraldatua, dena jainkoarekin kontaktuan jarria delako. Jainkoak bihotza festa eder betean du beti, baina bakarrik kantu egin dezakegu dantzatzen barnean gaudenean. Kristaun legena tristura da, etsipena, gogortasuna epaitzeko grina. Eta gaixotasun horren erremedioa Jesusen hitza dugu. Eta Jesusek erbestean egotetik etxera itzultzen gaitu. Aita onak eskaintzen duen otamenera. Zeru azken finean hori da, jainkoa barrenetik. Legena jainkoa kanpotik. Eta Jesusek gaur gonbidatzen zaitu. Egarri dena betor niregana, eta edan bezan niregan sinisten duenak, liburu santuek dioten bezala, ur biziko errekak jario zaizkio, barrutik. Adiskide, hauxe dugu Elizaren gakoa. Ez egarri gaiztoak, baizik eta egarri onak joak diren gizon emakumeak, jainkoaren erregetzaren egarri alegia. Jesusekin egon, berarekin kantuz, burua bere bularrean jarriz. Eliza hau, Mendekoste egunean jaioa da, eta Mendekosteko misteriotik dator. Garaia da, mundua dantzan jartzeko, hirutasun santuaren musikaz, gure buruaren itxuraz hainbeste arduratu gabe, eta festan dagoen bihotzaren erritmoari jarraituz. Horrela izan zen, apostoluen eta emakume haien lehen ateraldia azken afaria ospatu zuten etxetik. Jauna goratzen zuten pozik, goiko indarra jaso zutelako, Jesusek agindu zien bezala. Legena edo lepra erabat desagertua, eta gorputz lirain eta arima bizkorrez adierazi zuten, sendatua dagoela munduko gaitza. Horren zain daude, milaka, milioika senide. Dantzatu nahi, esaten dizu Jesusek irribarretsu. Nola ez? Igandea da, zure eguna jauna, guretzat prestatutako egun handia. Hala bizi dezagula senide, jaunaren pozetan bizi, hurrengora arte.